Euskal Herria Bilduren iritziz guzti sumingarria da Metro Bilbauren aurreko kudeatzaile Iñaki Pregoren inguruan jakindako albistea. Esan nahi duena da politika egiteko eredua aldatzeko beharra dagoela, argi eta garbi dago. Alderdi sozialistak 4 urte eskas besterik ez ditu eman Eusko Jaurlaritzan eta nahikoa izan ditu diru publikoarekin, guztion diruarekin, gastu lotzagabeak eta onartezinak egiteko eskutuan. Horren adibidea da Iñaki Pregoren inguruan agertutako guztia. Baina gaurko albistea ez da gizartearen bizkar onura pertsonala bilatzen dutenen adierazle bakarra. Izan ere, halako erabaki onartezinak onartzen badira, zergatik da, kudeak eta sistema erabat ilunak daudelako eta horrek egiten duelako posible. Merkataritza sozietateek, sozietate publikoek, diru publikoz hornitzen dira, baina gero kudeak eta pribatua egiten dute, eta sozietate hoiekin edo hoietan diru publikoarekin zer egiten dan, gizarteak ez du ezagutzen, ez du jakiten, eta gutxi balitz gure erakundeen kontuak zorpetu egiten dituzte elkarte merkantil hauek. Horren adibide garbia dugu Bizkaian daukagun eredua. Horregatik, entzun dugu gaur bertan Jose Luis Bilbao aldun nagusia irratian esanez gardentasunari buruz asko daukagula egiteko, eta egia da, baina Bizkaiko aldundia bera ere eredu horixe ari da aplikatzen, eredu iluna. Bizkaian merkataritza foru sozietateek 1.000.000.000 eurotik gorako zorra eragin digute bizkaitarroi eta lurralde osoari. Aldundiko foru sozietateen goi karguek kobratzen dituzten soldatak guztiz iraingarriak dira. Esate baterako bekeko gerenteak 105.000 euro kobratzen zituen urtero joan den urtera arte. Gainera diru publikoarekin egiten duten erabilararen kontrola zaildu egiten dute denbora guztian. Beraz, Bilbao jaunak gardentasunean asko dagoela egiteko esaten du, eta badauka nondik hasi, bere etxetik hasita eta Bizkaitik hasita. Guk Euskal Herria Bildutik oso argi daukagu, gardentasuna, kontrol publikoa, kudeaketa zuzena eta parte hartzea direla honelako kasu lotzagarriak murrizteko eta ezabatzeko bermea. Bai Eusko Alderdi Jeltzaleak, bai PSEek eta baita Alderdi Popularrak ere politika egiteko daukaten eredu ilun eta urrunaren kontrako norabidea da Euskal Herria Bilduk defendatzen duena. Ezinbestekoa da eta garai hauetan inoiz baino gehiago politika pertsonen zerbitzura jartzea, eta horretarako orain arte daukagun kudeaketa eredu ilun eta lotzagarri honi buelta eman beharko diogu.